Bai, nik uste egun hortan bertara juten dana, argi dago artista guzti horik ikusteko dela, baina baita ere, ondar aletxoa jarri nahi dolako ez da, Mendebaldeko Saharakin, eta pixkat guzti honen parte sentitu zen. Nik uste lehen osan bezala, gu beti sentitu izan deu, Euskal Herrin badagola sentimen berezi bat, Mendebaldeko Saharako gatazkarekin bat ikendona, jendearekin bat ikendona, eta borroka horrekin aurrea jarraitzen dona. Horre, aipatu bezala sarrerak egunean bertan erosteko aukera izango da, aurretik eros ditzakezue, bat egin noski proiektuarekin, baina asteburu osoko plana, ari gara proposatzen, ormaizteik ostiralean kontzertu hori izango duelako, larun batean kontzertuko aje emozionala gainditzeko eguna, eta igandean korri egitera, zuk esan da bezala, aur, heldu, distantzia luzegoan, laburragoan, finean herri lastraketa bada, elkartasun cross bat, eta bertan alen jende guztiak parte hartzea ere bermatu nahi izan duzu eta hor ere etorri dira zeipaturiko aldaketak azken urteotan. Bai, hor leno beti izan die bi distantzi, 10 kilometrokoa eta 5 kilometrokoa, eta joan dan urten eskola kirolakeko proiektun barrun zabaltu gendun pixka bat umeentzako gonbitea, eta urten txupete lasterketare jarri deu, ume txikin bat daukena, edo behitu, ez dana gai kilometro bat korrik aiteko, baina bai ingo lituzkenak 200 metro, edo zeinek parte hartu nahi dola, eta fisikoki bertan bere, esfortzu txikitxori jarri, ongi etorriak giro hortan, berotasun hortan guretzako zoragarri.